Kaixo, banak eta jarraiek sortzen dituzten eremuekin bukatzeko aztertuko dugu ari bat, beste ari bat, beste ari bat eta beste ari bat, eta ari infinituak jartzen baditut bat eta bestearen ondoan, gainazal bat lortuko dut, safla bat. Liburuetan eta gainazala esaten dute, baina gero teknologian saflekin egiten dugunez lan, askotan safla esango du. Vale, hemen baldin badugu gainazal lau hori, gainazal lau horrek aterako du bere eremua gora eta bera. Eta hartuko dugu beste azalera bat azterketa egiteko, fluxuaren azterketa egiteko. Horrek esan nahi dugu, azalera hori berriro izango dela zilindro bat, eta hemen egongo direla zilindro horren azalera vektorea. Kasu honetan, eremua eta azalera izango dira coseno 0, eta hemen eremua eta azalera coseno 80 edukiko du. Así que, alboko azalera kasu honetan ez digu ekarpenik emongo eta kenduko dugu. Eta zilindraren bi tapak izango dira ekarpena ekartzen digutenak. Hortaz, bi aldiz integral hau egingo dugu. Eremua ateratzen dugu eta zein da tapa horren azalera? Oinarriaren azalera. Eta aurkiko dugu berdinketa, bale? Bi aldiz eremua, oinarriaren azalera, bi oinarri direlako lortu dugu, barneko karga zati epsilon. Aurrekoan ikusi dugu luzera unitateko karga erabiltzen genuela, lambda. Kasu honetan erabiliko dugu sigma, eta izango da gainazal unitateko karga. Orduan, hau hona ekarrita, bi aldiz epsilon bidera azalera, sigma erabiltzen badut, lortuko dudan izango da, eremuaren intentsitatea badela sigma zati bi aldiz epsilon. Hau da, safla bakar batek sortzen duen eremuaren intentsitatea. Begiratu pizka bat integralekin egin dugun prozedura, bota bideo atxera edo patxadas ikusi, baina hau da safla batek sortzen duena. Bi safla baldin baditut, gainezarmenaren printzipioa erabilita, bat zati bi, gehi bat zati bi, zenbat da? Bat zati bi, gehi bat zati bi, bat. Orduan, bi safla baldin baditugu, sigma zati epsilon izango da safla hoien artean sortzen den eremua. Eta sigma izango da karga zati azalera. Zertarako balio digu jakitea bi safla artean dagoen eremua? Potentzial diferentzia kalkulatzeko. Potentzial diferentzia kalkulatzen da, biderkaketa eskalar hau eginda, eta emaitza izango da, eremuaren intentsitatea bider distantzia. Eta potentzial diferentzia badago, karga bat jartzen badugu hemen, mugituko da alde batera edo bestera, karga positiboa edo negatiboa den arabera, eta karga negatiboen mugimendua badakigu zer dan, bai? Elektrizitatea. Orduan, saflen artean gertatzen diren gauzak oso erabilkorrak dira. Errepasatu, kasu honetan, tapi izango dira ekarpena ematen digutena, alboko azalerak ez digu zer emoten, eta erabiltzen dugu azalera unitateko karga kopurua. Errepasatu bideoa, eta hau argi eduki oso erabilkorra delako.